Kaixo eta ongitorri denoi datuetatik tiraka programaren atal berri batera gaurko honetan. Oinez, bizikletan, garraio publikoan, zein ibilgailu pribatuan ibiliko gara, edo horietan ibiltzari buruz berba egingo dizuegu. Gaurko gaia mugikortasuna izango da. Eta gaurko programa berezia izango da izan ere tokiko euskal hedabideok eta EITBk elkarlanean egiten dugun saretzen ekimenaren barruan kokatuta egongo da. Esango bagenizue mugitzeko orduan emakumeek batez ere oinez egiten dutela eta gizonezko ibilgailu pribatuan harrituko zinatekete? Gaur horrelakoak jakingo ditugu. Mugikortasun ereduei buruz egingo dugu berba eta horretarako gure bidelaguna, gaurko gure aditua, Ander Gortazar izango da, EHUko irakaslea eta arkitektoa. Badira mugikortasun eredu onak eta badira mugikortasun eredu txarrak. Lehenik eta behin askotan aipatzen da gure helburua ez dela horren beste mugitzea, baizik eta zerbitzu batzuetara iristea, ez? Horren mugikortasunik onena batzuetan gertatzen ez den mugikortasuna da, hau da, gertuko mugikortasuna. Zuk zure eguneroko behar nagusiak lortzeko gehiegi mugitu behar baldin bazera, hori ez da positiboa, ez? Eta gehiegi mugitu behar baldin bagera, orduan hor hasten gera mugikortasun horren ondorio negatiboak pairatzen, ez? Bai emisioen inguruan, bai denboraren inguruan, bai behar dugun espazioaren inguruan, eta bai beraz mugikortasun onena igual existitzen ez dena. Gipuzkoa batean, baiara barruan desente mugitzen gera, baina baita ere baiara batetik beste baiara batera, eta ez soilik herrietatik eta herrietara, baizik eta herrietatik herrien inguruan dauden beste poligono industrial, supermerkatu, horrelako beste asentamendu herriak berez ez diren tokietara. Eta beraz horrek dispertsioa ditzen diogu, mugikortasunaren dispertsio horrek asko zailtzen du hori antolatzeko modu errexo batean antolatzea, ez? Murgildu gaitezen gaurko lehenengo datuetan. Mugikortasunari buruzko Eusko Jaurlaritzaren azken inkestaren arabera, 2021 den inkestaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan 6.500.000 desplazamendu egiten dira egunero. Baina zer deitzen diogu desplazamendua? Pertsona batek, helburu edo arrazoi batengatik, jatorrizko toki batetik helmugako beste toki batera egiten duen mugimendua. 7 urte edo gehiagoko biztanleen desplazamenduak hartzen dira kontuan Eusko Jaurlaritzaren inkestan, astelehenetik eguenera bitartean egindako desplazamenduak hain zuzen ere. Euskal Autonomia Erkidegoan 6,5 milioi desplazamendu beraz egunero, eta debagoienean 158.560 desplazamendu. Horietatik ia 124.000 Gipuzkoa barruko helmugetara izaten dira, eta 107.000 debagoiena barruan. Horiek baina, nola egiten ditugu? Desplazatzerako orduan, herri barruan zein beste leku batzuetara joateko, zer erabiltzen duzu? Eta zergatik? Ni normalean oinez, herri barruan oinez, lehen bizikletan geixo, baina bantxe oinez. Eta bestela, ni kotxea edo autobusa. Oinez, bai. Orokorrean kotxea, komodidadeagatik eta behar dugulako ordutegi konkretu batzutan garraio bideak erabiltzea. Nik erabiltzen dut beti autobusa. Zatik, ia kotxiala neban aspaldi, ia 82 urte dauzka, eta Bergara juten naiz, sarri juten naiz residenziara, eta asko erabiltzen dut autobusa. Da gero Donostira juteko be, autobusa. Normalmente andando. Normalean oinez, herri txikia da, hortaz zerbait handiagoa egin beharrik ez batut, normalean oinez. Normalmente andando. Herri barruan oinez eta aldala garraio publikoa. Goazen orain datuek zer erakusten duten jakitera. Euskal Autonomia Erkidegoan oinez egiten diren desplazamenduak dira gehienak. Ia 45 dira modu horretan egindakoak. Esan beti ere 5 minututik gorako oinezko desplazamenduak hartzen dituela kontuan inkestak. Ibilgailu pribatuan izaten dira eguneroko desplazamenduen 28%, eta garraio publikoan 13%. 2,1 desplazamendu multimodalak dira, helmugara heltzeko garraio bide bat baino gehiago erabilita, eta 2 bizikletan. Adinari eta generoari begiratuko diegu segidan. Adinaren kasuan, 7 eta 19 urte arteko herritarren 48,5 oinez mugitzen da, eta 23,4 garraio publikoan.
20 eta 44 eta 45 eta 65 urte artekoen kasuan, joerak berdinak dira. Ibilgailu pribatua da nagusi bietan ere, eta oinez mugitzea bigarren aukera. 65 urtetik gorakoen artean gehiengo handiena oinez mugitzen da inkestaren arabera, eta ondoren ibilgailu pribatuaren alde egiten dute adintarte horretan. Adinaren arabera beraz, joerak ezberdinak dira eta baita generoaren arabera ere. Emakumeek gehiago egiten dute oinez edo garraio publikoan desplazatzaren alde, gizonezkoek aldiz ibilgailu pribatua dute nahiago mugitzeko. Generoak asko baldintzatzen du mugikortasuna, eta hori literatura zientifiko guztiak, iatoki guztietan esango dizu. Beraz, ez da bat ere ez da datu arraroa alde hortatik. Gero kontua da hori nola begiratzen den, ez? Adibidez, guk begiratu ditugun datuetan ikusten ari gerana da gizonen eta emakumeen arteko arrakala txikiagotzen ari dela, ez bereziki gizonak kotxe gutxiago hartzen dutelako, baina batez ere emakumeen mugikortasun ohiturak gizonen ohituretara hurbiltzen ari direlako belaunaldi berrietan. Hau da, arrakala handi behar nabaritzen da 50 urtetik gorakoetan, ez horren beste 40 urtetik berakoetan, ez? Baina egia da ere emakumeek historikoki pisu gehiago izan dutela nolabait lan erreproduktiboan, eta gurasoak, haurrak, eskolara eraman, ospitalera, ambulategira, erosketak egin eta bar, eta horrek ere beste mugikortasun ohitura batzuk dakartza. Nire ustez, arazo larriena oraintxe bertan soldatapeko lanarekin lotuta dago. Zen historikoki, eta gaur egun hala ere, oraindik horrela egiten da, soldatapeko lan asko hiriaren kanpoaldera eraman dugu azkeneko urteetan, eta lurra merkeagoa delako, adibidez. Baina horrek ondori batzuk eduki ditu, eta beraz gastu batzuk externalizatu ditu mugikordasunean, ez? Beraz, enpresari hobeto ateratzen zaio urruti jutea, baina langileari ez. Eta hor gure eguneroko goizetan, arratsaldetan ikuste ditugun atasko asko ere horren ondorio dira. Ez dugulako lortu gure hiriak erabilera ezberdineko hiriak izatea, ez? Eta herrietan gauza bera. Jarri dezagun orain fokua garraio publikoan. Garraio publikoa erabiltzerako ohitura baduzu, ala bada zein hartzen duzu normalean? Bueno, nik kotxe asko erabiltzen dut, bestela autobusa be asko erabiltzen dut. Gazteizerakoak, Pesa, hemen ditugunak, hemen ditugun lineak. Bilbo, aireportua, Donostia, Gasteiz. Bai, azken aldian, Donostiara juteko, ero Bilbora juteko, azken aldian autobusa, ero urretxu tren hartuta mugitzen gara, eta oso ondo dago. Autobusa, trena? Autobusa, trena be gustatzen ja Donostirako, Antzuelatik Zumarrara jun trenia, o autobusian, da gero trena. Hori be, oina aspaldian ez, baina asko erabili dut, eta pentsatzen dut ondio be erabelikotela aurrera hau, trena. Autobusa, eta Bergara normalian. Pues cuando me es realmente necesario, sí. Benetan beharrezkoa denean, bai, batez ere aparkatzea zaila den tokietan eta pena merezi ez duten zailtasunak ekartzen dizkizunean. Hobeto bestera batera, bestela normalean gauzatxo txikietarako autoa erabiltzen dut. Eta garraio publikoa erabiltzea erosoa komodoa egiten zaizu? Bueno, oinati erran naiz eta oso gaizki dago komunikauta, orduan esango neke oso zaila dagoela eta horregatik be, eroaten doz kotxe erabilera. Bai, oso erosoa. Bai, denbora pixka bat gehiago behar da, baina, bueno, bai, erosoa pentsatzea jadala. Bueno, ordu asko galtzen da. Lanian da bilen dako eta ez da komodua, zeatik autobusan zainion biozu eta, bueno, komodua, priseik ez daukan handako bai, baina priseak abizen dan handako oso erosua. Momentuan ordu erdura da autobusa Bergara eta nahiko puntual eta eroso, bai, ondo. Bai, egia zen bai. Gainera mugitzen den modua nahiko ondo dago. Eta zure ustez badago nahiko eskaintza, uste duzu urteekin hobetzen joan dela? Gisa da, oinati barruan bai hobetu dela, baina nik uste diok hobekuntza asko falta dela. Bai. Ordutegiak hobetu egin dira. Ordutegi asko dago, ezberdinak, ordura ia bat dago, eta ni pozik nago. Beharrei erantzuten dietela uste dut, orduro dituzu autobusak, Donostiara, Gasteizera gutxiago, baina Bilbora ere bai.
Nik uste dut, hobetzen joan dela zerbitzua, baina segurazki gehiago betu beharko litzake. Bai, niretako gai. Niretako zerbizio ona da. Antzuelatik Bergara eta Zumarrara bentset inguru hori beste asko ez dute zautzen, baina eta Donostirako eta oso zerbizio ona dauko. Urteekin bai egin du hobera, hemen inguruko herrietan ibiltzeko bai egin du hobera, kanpora joateko komplikatuagoa da, baina bestela bai. Nire ustez asko, bai. Nik uste bai, nik konformeno. Ez daukak jaik, eta gaina merkia da, eta momentuz izango nuke ondo funtzionatzen da, nire parekua behintzat. Autobus publikoaren erabilerari buruzko datuak aztertuta eta lurralde busen erabiltzaile kopuruari buruz, Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako azken datuen arabera, joera goranzkoa dela esan genezake. 2009an ia 25 milioi eta 300.000 erabiltzaile izan zituen lurralde busek, eta iaz 2024an 28 milioi eta 800.000 erabiltzaile. 5 urtetan 13,8ko gorakada da hori. 2024an gainera erabiltzaileen errekorra hautsi zen 2023arekiko 8,7ko igoerarekin. Azpimarratu behar da hori bai, 2022ko irailean Espainiako gobernuak garraio publikoan deskontuak ezartzea erabaki zuela. Ordutik Hego Euskal Herrian indarrean dauden deskontuak, eta pentsatzekoa dela horrek izango zuela eraginik erabiltzaile kopuruan. Gorakada mugi txartelarekin egindako bidaien kasuan ere ikusiko dugu. Kasu honetan ditugun azken datuak 2023koak dira. Ia 83 milioi bidaia egin ziren mugi erabilita orduan, 2019 baino ia 8 milioi gehiago. Eta gure bailarara etorrita 5 urtean Gipuzkoa baino dezente gehiago egin du gora lurralde busen erabiltzaile kopuruak. 2019an ia 4 milioi eta 200.000 erabiltzaile erregistratu ziren Debagoienean. Iaz, 5 milioi eta 500.000, hau da, 123,8 gehiago. Eta gurean ere, 2024koak izan ziren inoizko daturik onenak. Nik uste ari gara pixkanaga kontzientziatzen, baina azken urteotako garraio publikoak izan duen igoera, nik uste estuki lotuta dagoela merkeagoa izatearekin, ez? Horrekin dago lotuta. Orain garraio agintaritzako, garraio munduan dabilen edonor esango dizu, hori aldatzen bada, edo prezioa berriz aurreko prezioetara itzultzen baldin bada, edo aldatzen baldin bada, hor gertatuko dena ez dagoela bat ere garbi, ez? Zenbat jetxira bat espero da, prezioak igotzen badira, baina ez dakigu zenbat. Beraz, nik uste galdera horri erantzuteko prezioak igotzen baldin badira, momentu hortan ikusiko dugula, ea kontzientziazioa zenbatekoa den, ea benetan aldaketak egon diren sarean, ea bapatean jendearentzat komenigarriagoa den garraio publikoa artea, ala ez. Baina oraintxe bertan nik ez zuzenean prezioarekin lotuko nuke igoera hori. Hirietan ni Donostiari buruzari naiz oraintxe bertan, esango nuke nahi duenak baduela aukera, eta askotan hartzen ez duela nahiago duela minutu batzuk irabazi beste garraio batzuk erabilita, baina egia da eskalaz handitzen geranean eta lurraldean sartzen geranean fedea behar dela eta militantzia behar dela garraio publikoari eusteko, ez? Eraldaketarako punto garrantzitsu bat nik uste dut, intermodalitatearen figuran dagoela eta nolabait transbordoaren figuran, eta hori gurea bezalako lurralde nolabait polizentriko batean beharrezkoa da, eta gainera mugikortasun lege berriak ere bai Europa mailatik eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan onartu den lege berriak hori azpimarratu egiten du, ez? Eta beraz nolabait edozein pertsona batek galdetzen baldin badiozu, ea transbordo bat egin nahi duen bidai bat egiteko esango dizu ez. Baina aldiz, transbordorik gabe edozein tokitara jutea azkar eta maiztasun onarekin ezinezkoa da. Eta beraz, lortu behar duguna da, intermodalitate puntu horiek edo transbordo aukera horiek biderkatzea, eroso egitea, aurre ikusteko modukoak egitea eta nolabait erakargarri egitea ere jendeari, ez? Puntu batetik bestera mugitzeko orduan autobus aldaketak egin beharraz hitz egin digu oraintxe bertan Ander Gortazarrek eta Goiatzaranak gaur ekarri digun erreportajeko protagonistek ere ondo baino hobeto dakite zer den hori egin behar izatea.
8:33 dira. 8:30 autobusa hemen egon beharko zen, baina pesako aplikazioari dirudienez, gaur ere berandu. Beraz, bigarren autobusa hartzeko zailtasun aukiko dut. Arsetera doan autobusa, heldu da. Hau da, Atxabatutik Arsetera heldu zen autobusa, justo 8:59 die, eta hauxe da, Oñatira eramaten duzten autobusa. Beraz, gaur atzenarepenarekin heldu da, baina gaur Oñatira helduko naz nire bai. Denboraz, garaiz. Oskitz Lagunilaren kontakizuna da entzun duzuen hori, bere herritik, Aretxabaletatik, Oñatiko enpresagintza fakultatera etortzeko, autobusa hartzen duen egunetan egiten duen bidaiaren kontakizuna. Harekin eta Eskoriatzako beste bidaia lagun batekin egin dugu hitzordua esperientzia ezagutzeko. Oskitz Lagunilla eta Ariel García, kaixo? Tira, Oñatiko enpresagintza fakultateko ikasleak, zarete biak, Aretxabaletatik eta Eskoriatzatik etortzen zarete urren ez durren, eta autobusez etortzen zareten kasuetan, hortxe ez da, jeisten zarete. Konta iguzue, nolako izaten da autobusez egiten duzuen bidaia hori? Bueno, bastante luzea. Egia esanez, Atxabaletatik eta Bizkoitzatik, Oñatira heltzeko, ez gaude oso urrun, baina autobusez joten garenean, oiza bat da. Zatez, ordu bat eta erdi egunero egiten dugu autobusean juteko, eta bueltarako ere, egunero 3 ordu joten garela autobus barru baten. Zuek autobus aldaketa bat egin behar izaten duzue, Atxabalta Eskoriatzatik Arrasatera hartzen duzu autobus bat, eta bertan aldaketa egiten duzue, eta hor bigarren autobus bat hartzen duzue, ez da? Eta hori da, ez da, hori hartzera iegatzen etzareten kasuetan, beste ordu erdiz, zain egon behar izaten zarete. Hor dauko azkenien 5 minutu margena, adibidez, parada baten bat luzerago egoten bada, gare heltzen dagoen begare ordu erdi bat. Koordinatuta egoten dira autobus baten iritsiera eta hurrengoaren irteera? Ez, ia beti heltzen da berandu lehena, Eskoitzatik, Atxabaltatik hartzen dagoen kasuen, Arsetera juten garenean, ia egunero 5 minutuko atzerapena bai dauko ia egunero, eta balda jun 10 minutoraino, eta gero bigarren autobusa ateratzen dana Arsetetik, ateratzen da beti puntual. Orduen hori da gu dauko guen arazoa, ez? Eta gehien bat goizean goiz, izaten direla autobusak, jende gehien dauen momentuak, edo gazte edo mugimendu gehiago daude autobusean, eta horrek zen dagoena da, azkenean geltokietan denbora gehiago galtzia, eta Arsetera berandu hau heltzia, bigarren autobusa galtzeko aukera gehiagokin. Esan daiteke hortaz, jende gehien ibiltzen den momentuetan, autobusaren ordutegia ez dela erreala, ez dela heltzen iritsi beharreko tokira aurre ikusitako orduan. Eta adibidez, Arrasaten ateratzen da hor da lehenengo geltokia, hortik ateratzen da, eta guria dator apur bat atzeratuta eta hor dago arazoa. Eta kasu askotan, examina daukotsunien edo iritsiera ordua izan behar nien oso zorrotza, juten zara igual txoferran gana esaten, hartu biot autobus hori, aldozu veloziadia igo edo aldutzazu esan urrengoko autobusai geratzeko eta egoten dira hor zeinuka, bozinak jotzen, itxoiteko, hemen dagoela gazte batzuk gure dauela Oñatira jun. Eta itxaron. Horrelakoak ere egiten dituzu orduan. Eta zer moduz portatzen dira gidariak? Gehienetan oso. Saiatzen dira. Zuen alde. Kontua da zuen lagun batek, gidabaimena, atera duela orain, eta autobusean ahaldela gero eta gutxiago ibiltzen zaretela, ez da? Bai. Azkenien, ni etxetik, nire laguna Eskoitzakoa eta etortzen gare, eta igual 25 minututan egoten gare hemen, eta azkenien denbora asko aurrezten duzu. Bai, desberdintasuna eskon dau, azkenien kotxean jutea, eta 25 minututan ja unibertsitatean egotea eta ja prest ikasteko eta egin behar duzuna egiteko,
edo bestetik egotia beti hor presaka, urduri apuro batez, ia autobusa helduko den, ez den helduko. Eta, suposatzen dut, tokatuko zaizuela, ez da, zuen inguruan jendeak kexaka, atzerapenen bat arteko arazoren bat sortu zaiona, halako kasuak ere ezagutzea entzutea, ez da? Bai, nik maiz entzuten dut. Gehien bat, autobusa berandu datorrenean, jendeak kexaka ebiltzen dira, baina ez dut uste dela bide ona, azkenean, ordoianak, ez ez dauko igual, bera ez da erruduna, igual da beste gidari bat etorriana beranduago, edo hori igual da arazoa, eta ez da lagunketan bastakit, hor dagoen egoerari, egisa esan da. Hori ez da soluzioa diozu. Zuek idatzizko erreklamaziorik edo inoiz aurkeztu duzue? Deitu bai egiten dugu batzutan, baina erreklamazio horririk ez. Baina deitu kexa adierazteko bai? Bai, batzutan jakiteko noiz datorren autobusa, iatorriko den, ez den etorriko. Informazio eskuratzeko gehiago. Esan dugu kasu batzutan, atzerapena eta galtzen duzula autobusa, baina niri bai gertatu jaku asko, igual gehiago bueltarakoan autobusa ez agertzia. Egun espresu batzutan ez da agertzen autobusa, eta ez dakitzu noiz datorren, eta orduen deitu behar duzu jakiteko zer datu jakon autobus horrei. Eta hori, gertatzea ere ohikoa izaten da? Hori da, gehien baten arratsaldetan izaten da. Eta berandu heltzen bazare, batzutan bai gertatu jaku, adibidez San Prudentzian egotia, eta ez dakigu etortu badan autobusa edo ez dakigu, eta hori bai gertatzen, baina arratsaldetan. Eta, zutik, joatea ohikoa izaten da autobusean? Edo esertzeko leku egoten da beti, edo norarte uzten dute jendea sartzen autobusean, sartzen den guztia edo nola izaten da? Hori oskitzek zen dagoena, lehen orduetan dago jende asko eta batzutan bai tokaten da zutik joatia. Baina bai, sartzen den jendea sartzen da eta jazta, hor ez dago, nik uste ez dagoela limite bat. Garbi dagoena da, aukeran ez daukazuela inolako zalantzarik, ez da, autoaren alde egiten duzuela. Eta autoa konpartitzen duzue, gastuak ere elkarbanatu egiten dituzue kasu horretan? Bai, gasolina eta holan danon artean ordaintzen dugu, eta ondo. Gustatuko litzaizueke autobus zerbitzu kalitatezko bat izatea eta autoa erabili beharrik ez izatea zuen herritik Oñatira heltzeko? Bai, nire kasuan bai, baina ez dut asko dagoela hobetzeko ondiokan, baina, esan duzun bezala, transporte publiko, ez dakit, kalitatezko bat aukitzen gauke, bai, esango zela hausino egokiena, bai. Bai, zein ez da dudaik, oin askoz berosu hau da torria kotxien autobusa baina askoz be. Eta bereziki zer hobetu beharko litzateke, pixka bat egungo zerbitzu hori erakargarria egiteko? Ordutegien kontua. Hori lehena, eta gero, bueno... Maiztasuna, areagotzea. Bai. Eta igual, urruna ufatia ez bakarrik Arrasatetik Oñatira. Igual, aldain linea berri bat, igual, unibertsitate orduetan, Eskoitzatik edo Aratxabalatetik berdain. Hori, bai. Hori ere eskertuko zenukete autobusez aldatzen ibili beharrik ez izatea? Autoan, gustora juten zare eta, beste aukera bat da guretako eta askoz berosoagoa ez, baina bebai moldatu behar zara gidarian ordutegira. Guz, kandozu bezala, leinerra gare, ez dauko ordutegi finko bat, eta igual zu ezara, egun hortan ezare junbier goizeko behatzitan unibertsitatera, baina igual 10etan, 11etan guruzu jutia, baina autogidariak ordutegi hori daukonez, zube junin bizara berekin, autobusean ez juteko. Orduen, izan dagoen bezala, olako aldaketaren bat egoten bazan, guk gure ordutegiak alko gauke auki, eta askatasun gehiago. Eskerrik asko. Bai, zuri. Bale, zuri. Autobus publikoei buruzko azken datuak segidan, kasu honetan, gure herrietan dauden herri barruko autobus zerbitzuei buruzkoak. Arrasaten, Bergaran eta Oñatin ditugu zerbitzu horiek eta ikusiko dugu, datuetan ikusiko dugu, azken 3 urteetan Arrasaten eta Oñatin behera egin duela erabiltzaile kopuruak eta Bergaran aldiz gora.
Guk ditugun datuen arabera, bai Arrasaten eta baita Bergaran ere, 2017an jo zuten goia herri barruko autobusen erabiltzaile kopuruek. Eta ordutik bietan ere behera egin dute datuek. Bergaran 12,6 eta Arrasaten dezente gehiago 42,09. Saioaren hasieran esan dizuegu egiten ditugun desplazamentoen 28% ibilgailu pribatuan izaten direla. Eta ibilgailu pribatuei batez ere autoei turismoei erreparatuko diegu saioaren azken txanpa honetan. Etxean zenbat auto dauzkezue? Bi. Uste duzu gehiegi erabiltzen dela autoa? Kasu batzutan bai, esango neke baiet. Pues nosotros teníamos 3 coches, pero bueno, ya hemos retirado también los coches. Guk 3 auto genituen eta kendu egin ditugu. Dagoeneko ez dugu autorik. Jendeak askoz gehiago erabiltzen du autobusa. Tarifak ere egokitu egin dituzte eta jendeak ordaindu ditzake. Ez da gauza bera, 6 edo 7 euro ordaindu edo 2 euro ordaindu. Asko igartzen da. Bi pertsona gara, nagusi eta biak dugu kotxea, bakoitza berea. Batzutan beharrezkoa da, ez dago beste irten biderik. Ez que jendiak necesidadea dauka, mobitzeko kotxia bia da. Lanerako eta danerako bia da kotxia. Pues bueno, somos 2 coches tenemos. Bi auto ditugu, bakoitzarentzako bana gauza batzuetarako erosoagoa da. Ohitura kontua da batzuetan horretan jartzea eta konturatu orduko ohitu egiten zara. Gai 2 pertsona eta 2 auto. Eta uste duzu autoa gehiegi erabiltzen dugula orokorrean? Orokorrean bai, uste da baietz. Eta zuk zeuk egin duzu noizbait ahaleginik autoa gutxiago erabiltzeko eta beste modu batzuetara desplazatzeko? Bai, ontxe atzenengo urtean derrigorrez biot lana dalata, bestela atzenengo urtean ni beti autobusez ibilinez. Ez, daukagun kotxea eta oso erosoa gara eta ez dugu kostatzen jako ahalegin hori egitea. Es que yo ya hace años que ando con el transporte público, porque ya los coches hemos retirado, ya no tenemos coches. Urteak dira garraio publikoan abilela, autorik ez dugu. 3 genituen eta orain ez dugu bat ere ez. Nagusiak egiten ere ari gara eta horrela mugitzea gehiago kostatzen zaizu, zailtasun gehiago duzulako. Donostira zoaz eta non uzten duzu autoa. Ez duzu non utzi. Eta duzuna ordainpekoa bada diru pila bat gastatu behar duzu. Autopista, aparkalekua, diru pila bat. Eta jendea ez gaude dirua gastatzeko. Bueno, ez dakitz esfortzua, baina pentsatzen dut hori inbiula. Dano konsientzia huiela biula hortara, pentsatzen dut. Antes lo hacía más, pero ahora con las hijas... Lehen gehiago egiten nuen, baina orain alabekin egunerokoan gehiago erabiltzen dugu autoa. Egunero egiten dut. Da erosu beitxejat gainera egiz esan da. Aparkatzea oso zaila da eta erosu beitxejat. Zer diote datuek? 2023an Euskal Autonomia Erkidegoko ibilgailu parkea 1.100.000 ingurukoa zen, eta horietatik ia 172 autoak turismoak ziren. Datu absolutuetan, debagoienan ere proportzioa ia berbera dela esan genezake. Eta autoen inguruan ere galdetu diogu Ander Gortazarri. Kotxea eta hau gutxitan esaten da oso makina inefizientea da, ez? Kotxe batek bere denboraren 185 aparkatua pasatzen du. Ez da, 2 tonaktako tramankulu bat behar dugu 80 kiloko pertsona bat mugitzeko. Horrek energian duen, efizientzia energetiko aldetik ez da oso jasangarria nola baita esan, Eta kontua da gero kotxeak invento bezala gure mugikortasuna asko erraztu bezakela. Orain asko hitz egiten ari da, kotxea jabetzan dugun objektu bat izatetik, erabiltzen dugun objektu bat izatera pasabarko litzatekeela. Hau da, nik ez dut kotxerik, baina kotxe bat erabili dezaket behar dudanean, izan daiteke sare publikokoa, sare pribatukoa, berdin dit, baina kotxea jabetza elementu izatetik erabilera objektu izatera. Aldaketa kulturala erabatekoa da, jende askorentzat kotxea delako bere kotxea, eta bere kotxean gauzak bildu ditzake maleteroan, kotxea da zurea, eta zuk aukeratu duzu, markau nahi duzu, baina agian ez dago, nik beti kutsadurarena baino, askotan kutsaduraren argudia erabiltzen da, kotxearen kontra nik batez ere espazioarena erabiltzen dut. Pertsona bakoitzak
kotxe bat balu, edo denok kotxez mugituko bagina, literalki gure lurraldontan ez dago espaziorik guzti hori kudeatzeko, bai mugitzeko orduan, bai kotxea parkatzeko orduan, bai etxean, lanean, ez da, eta hori konpondu inbar da nola bai. Berez, aparkalekuarena, lehenengo arazoa edo konpondu barreko lehenengoa kudeak eta kontua da. Egia da aparkalekuak kasu batzuetan ordainpekoak dira, beste batzuetan ez dira ordainpekoak, hori asko herri guztietako alkateek esan izan didate, ez? Txazkabarra eman dutenean, gau batean edo izotza eman dutenean, bapatean kalean tokia dago aparkatzeko, ez? Gabean tokia dago. Horrek esan nahi du, jende askok igual baduela garajea nolabait itxazpian, baina ez duela erabiltzen kalean ustea erosoagoa delako, ez? Nik kudeaketa horren, pixate, literatura irakurrita, hor sartzen den osagai nagusia, faktore nagusia, prezioa da. Eta hau ez da bat ere herrikoia, hola esatea, baina parkatzeak espazio bat okupatzen du zure elementu pribatibo batentzako, eta alde horretatik logikoa da horregatik ordaintzea, beste gauza askogatik ordaintzen dugun moduan, ez. Heldu gara gaurko saioaren bukaerara eta beti bezala gure asmo izan da datuak ematea bai, baina baita hausnarketarako hainbat gai mahai gainean jartzea eta ikusi dugu mugikortasunarekin lotuta badagoela zer pentsatu. Gaurko datu guztiak xehetuta goiena.eu zen aurkituko dituzue, baita Ander Gortazarri egindako elkarrizketa osoa ere. Gure partetik, eskerrik asko eta hurrengora arte.